se defendió pues tiene también Meroni una es orquesta como citoro dices no sué es contar en teoría la historia saya y la casa de Euskal Herriko Unibertsitatean verás bajarlo es la entuten entuten la verás mire urdinpena historiarako funtzioan da ikuspegi hortatik hau da hezkuntza eta kulturaren ikuspuntutik hortikan aztertzen hortikan erabiltzen dut historia ulertzeko beraz ideiak eta kontzeptuak ez baitira gauza berdina eta beraz gaurko hitzaldia orduko ideien historiari buruz izango da gehien batean. Hortaz aparte idazlea ere banaiz eta zenbat liburu azkatu baita ere garaioi buruz nik gero komentatuko dizuet bibliografia baina nik idatzutakoen artean bi aipatuko dizkizuet bat da Faustoren Itzala nun aztertzen den Elia anaiek zenolako lotura izan zuten Espainiako monarkiarekin eta beraz hor islatu egiten da gaur aztertuko dugun gauza bat eta da ilustrazioa klasizismoa eta romantizismoen arteko ustezko borroka eta gero hildo beretik katalanez eta espainolez argitaratuta dago euskeraz ere bai mortua erregei eriotza hau da Bernardot mariskalari buruzko harako narrazio laguna nun esplikatzen den Norvegiako independentzia. Norvegiako independentzia bidez garai honetako ondorio ere bada. Baina gero, gerokoa, hau da, bibliografia denbora izan ezkero, aztertuko dugu gero. Asto horretik, esatea, hau ikastaroa dala, beraz ez hitzaldi solten batuketa, orduan nola baiteko katebegi ezberdinak dira hitzaldiak, eta noski Nerea dator Iñigo Olinagak esan dakotik, eta Nereak segituko du Gerardo Elorzak gero eskainiko dunarekin. Gerardo Elorzaren hitzaldia segitu alizateko, hor kanpoan dazkazuen, azafataren maien gainean, bi paper. Bata da eskema bera eta bigarrena da materiala. Orduan, atentzen zaretenean etenaldi dago, eskuratu ditzazue, eta gero, bueno, segituko dugu, esan bezala, kateatik tiraka Gerardoekin. Neri joan tokatzen zait Napoleonen garaiko ideologia eta kulturaren egoeraz zuen horrean aritzea. Eta izen bat jarri diot hasieran eta da Donostia Trafinik. Eta bukaeran izango da Bilbo Dubrovnik. Zergatik. Donostia Trafinik. 1813koa. Noski, historia lokala egin ezkero, zentratu beharko bineteke Donostian eta Donostiko erreketan, zontziketan, eta hala. Horren, zer ikusi behar du Trafnik honekin. Trafnik Bosnian da. Eta, bueno, zerratik lotu egiten dut Donostia Trafnik eta gero Bilbo Dubrovnik. Dubrovnik ere Kroazian dago, baina bat izue oso egoaldean eta ba, egoera berdina da berez baina oso ez berdina ere bai hau da, berdina da denek Napoleonen eragina izan zutelako gara hartan eta denei eragin egin ziren eta bakoitzak bere bidea hartu zuen bertan zeuden osagarrien arabera orduan, osagarri horiek ez dira bakarrikan osagarri nolabait militarrak, estrategikoak, zenolako balio zuen toki bako ditzak eta hola, baizinan eta hor, sartu egiten dira modu konpresuan, puzle baten antzera, oso gauza ezberdinak. Eta ondorio ezberdinak emango ditu nahiz eta eragin desmintxo ezan. Ivo Andrić izan zen literatur Nobel saria, Jugoslavia existitzen zenean, eta idazten zuen zerboko bateraz.
eta ark idatzitakoa euskeraz irakurtzeko ere aukera daukagu, eh? Funtsezko bi liburuak euskera duta daude, eh? Bata da Drina gaineko zubila eta bigarrena da Trafnikeko kronikak. Eta Trafnikeko kronikan ematen digun historia konsul napoleoniko baten historia da, ailegatu egiten dela Trafnikera eta hor aurkitu egiten du alde batetik bertako imperioaren ordezkoak eta ordezkaria direnak direla imperio otomanoa eta beste konsul bat dator eraberean eta une berean eta da imperio austro-hungaroaren konsula eta denak bildu egiten dira Trafnikon, hau da Bosniaren bihotzia, ez? Orduan, orain hitz egiten den gure errelatoa, Euskal Herrian errelatoa egin behar dugula, ulertzeko, noski, errelato hori oso oso ikuspegi ez laburrean, ikuspegi motzean planteatzen da, duela azken urtetako errelatoa, ez, guk gure historia idazten jakin behar dugu, gure kronikak idazten jakin behar dugu, eta hortarako eta hortarako noski berrirakurri egin behar da orain arte egindakoa eta hipotesi berria zabaldu eta polemikak egin eta bueno, eztabaidatu ondoren iritzi gure historia behar bezala ulertaraztea eta kasu honetan ikusiko dugu hemen Donostiaren erreketan planteatzen dela independentzia gerra. Ustez Espainiako independentzia gerra garaian delako. Baina, bertan daukaguna da, imperioen arteko borroka bat, Trafniken bezala. Eta imperioen arteko borroka horren ondorioz, ikusiko ditugu, ba beste independentzia batzu sortuko direla. Adibidez, 1813an, Bolívar sartzen da Caracasen. Garai berean, Hidalgo borrokan dago Mexikon. Garai berean, Paraguaik lortuko du bere independentzia. Eta Mar de la Plata nazten dira borrokaldiak, eta noski, gero Argentina domingo Patagonia konduta noski, hasiko lortuko du baita ere bere independentzia. Zer gertatzen da Balkanetan? Antzekoa, hau da, borrokaldiak pizten dira, eta imperioen arteko duda horien ondorioz, ba, beste herri batzuk sortzen direla. Historia ez da bakarrikan gertatutakoa, historia da gertatutakoaren kontakizuna. Eta kontakizun horren atzian daude metodologiak, teoriak, hermeneutikak, eztabaidak, fikzioak, mitifikazioak, eta daude ikuspegi linguistiko, kulturalak, nazionalak. Gauza konplexua da, eta konplexotasun horri heldu nahi izango diornik honetan. Hor dakazute jeten grabatua, Koldo Mitxelenan aurkitu daiteke, urteko irudia, ez? Borroka Europa, horra alde batean ikusten dira ingelesak eta bestean frantzesak. Borroka Europan da ikuspegi oso orokorra, baina horrek ahalbidetu behar digu ulertzea tokian tokiko gertaerak. Eta horiek bai ezberdinak direla. Pizkat hurbiltzeko bidean, zera esango dizuet. Hemen ikusten dugu 1813ko honetan aurretik datozen eragin batzuk. Eragin horiek noski Frantziako iraultzagatik eta esan daitekeen baita ere Ameriketako deskolonizaziotik dato zela. Orduan, hor ez urteetan baizikan eta historiografiaren ikuspuntutik hor hasten da mende luzea deitzen da. Mende luzea da Eriko Zuanek planteatu zigun izendapena 19. mendea ulertu ahal izateko. Mende luzea zeiko litzak 1776an, hau da, Estatu Batuetako independentziarekin, Pensilvaniako aldarriarekin, Frantziako iraultza ere hor dago,
Eta mende luze hori, bukatuko lezake, 1917an, Sovietzen irautzaren. Hori izango lezake, 19. mendea. Beraz, mende bat baina behar, baina historia eraldetik ala ulertuko lezake. Osuanek, esaten digu, hori horren ondoren, ba, torrela mende laburra. Mende laburra lezake, 1917an, amazazpitik, 1917an, larogeita deratzen bitarten. Hau da, Sovieten irautzatik Berlingo arresia erori bitarteko. Eta gero hasten da, esaten dana, moderne ostea, edo, bueno, lehenengo mende labur eta mende luze horietan kontakizun handiak daude, bat ipat mende luzea, ez? Eta aldiz, mende laburra bukatu ondoren, kontakizun txikia bat dago. Hau da, bukatu dira, errelako handiak eta kasu egiten zaio txikitasun hori eta esplikazio mikrofisikoari, nola baita esan da. Hau da, tokian tokiko historiari, historia lokalari. Eta honek zer planteatzen digu? Planteatzen digu, historiaren ikuspuntutik metodoen ikuspegi ezberdinak eskuratu behar izatea. Ba, horietako bada, forenseak, arkeologia eta horrez. Hortarako daude, kritika batzuk, betiko historiari egin izan dizkiotenak, hor dauzkagu adibidez, Mesefukotena, hor dauzkagu, Liota, hor dauzkagu. Erreferentzi batzuk planteatzeko, historia metodoak, metodo zientifiko arkeologikoak izan behar dira. Era berean, gai berriak planteatzen dira, eta gai berriak dira ez gertakizunak, gertakizun belikoak, baizik eta eguneroko bizitza, jende zeari behira dudea izatea, genero ikuspegiak, eta hildo hortatik planteatzen da gauza berri bat, dana ondasun inmateriala. Hau da, ez bakarrik ikutu daitekena, baizik eta adibidez, ideiak, iruditeriak, irudikapenak eta planteamendu horiek guztia. Orduan, hildo horretatik ekingo diot nik ikerketa honi. Hau da, Napoleon garaiko gerrak eta batipat ideologia eta kulturaen egoerari. Donostia trafnek, hau da, txikitasunari kaso egingo diogu. Besteak beste, Donostiarekin nolabaiteko metafora bat erabili izateko, Donostiaren zuntziketa izan zelako, nolabait, zarra berriaren partez, zibilizazioaren erabateko aldaketa den seinale. Eta hori ulertu izateko, hasiko naiz lehenengo planteamendu ideologikoa jarritzen, ustez behintzat. Egungo mundua ez genuen ulertuko, adibidez, Biblia, Koran edo Marxen kapitala libururik ere paratu gabe. Hau da, idazki hauek guztiak ez dira historikoak, baina historia egin dute. Bizitza ulertzeko ereduak, paradigmak ematen dizkigute. Paradigmak azkenean zer dira eredu linguistikoak. Hau da, Bibliak ematen dugu ikuspegi bat, Marxen kapitala beste ikuspegi bat. Zergatik zeren, haien bidez, ideiak portaera bihurtu egiten dira. Eguneroko praktikak. Bueno, haiekin batera daukagu lehen Iñigo Goirinagak aipatutako Napoleon kodigoa. Napoleon kodigoak gizarte modernoan ematen diren harremanak moldatu egin zituen zehar. Hau da, Napoleon kodigoak Marxen kapitala edo Bibliaren pareko testoa dugu. Zer, egun modernitatea antxe oinarritu egiten da. Gero, nero dugu dazu, sartuko dela ez da behar horri buruz. Baina, antxe aurkitzen dugu, berdintasuna aldarri, Frantziako iraultzaren garaipena. Hau da, Frantziako iraultza derrore eta gero eta gala bihurtzen da imperio bat. Baina, iraun egiten du Frantziako iraultzaren mezua eta praktikak. Adibidez, divorzioa, adibidez, estatua laiko behar duela izan, adibidez, Elizaren
nolabaiteko kontrako zera, jarrera instituzionalak eta administratiboak. Eta hori da Napoleonen garaipena. Garaipen ez militarra. Bizitzaren eraketan baizik. Napoleonek administrazio berri bat sortu zuen, estatu moderno bat gaur ezagutzen duguna, hau da funtzionaritza, hau da eskola nazionala, eta hori guztia antolatuko du armadaren antzera. Hau da, eskola izango da armada txiki bat bezala, hau da biztanleria antolatu ahal izateko lebak zeuden bezala, eskola ez da izango soilik eskubide bat, betekizun eta bete beharra baizik, derrigorrezkoa izango da. Eta jende guztia pasare izango du hortik eta honek suposatuko duen, gero ikusiko duen guztiarekin. Bueno, hau aztertzeko, adibidez, zen nola liburuek bizitza antolatzen duten, bueno, horretarako erabilet Jacques Rancière-en ikerketa, eta gero François Châtelet. François Châtelet asko maite dut, hemen Zorroaga hasi ginenean ekarri genuen onera, bera izan zen Frantzian lehenengo, bueno, Foucault eta beste batzuekin batera, Euskal Herriaren alde beti lerratu zana, lehenengo estradizioak sortu zirenean, lehenengo transizio garaian eta hola, eta honek zuzen duzun, ideien historia alako ikerketa proiektua handi bat. Proiektu hortan, adibidez parte hartu zuten Michel Collinanek Dijongo Unibertsitatekoa zen, eta honek aztertu zuen lurraldetasuna. Hau da, Napoleonen garaitik aurrera nola hasten den geografia, zientzia militar izatetik, zientzia zibila izatea, eta nola mugak hasten diren finkatzen. Hildo beretik, nola Europa ametza da zurien ametza, eta zurikeri galanta, gainera, esango benduk euskeraz. Hau da, Korinanek, gero, Helen Glaser, honek aztertu zuen, basapiak, hori hau da zentzen azkaldera ze zientifikeko ikerlaria, eta honek aztertu du basapia. Osa, garai hartan, bakizuet Rousseauk berak erabiltzen du basapiaren irudia, Diderotek erabiltzen du basapiaren irudia, zertaz aria eta zergatik basapiak bihurtzen dira, gizaki naturala bihurtzen da pentsatzeko erreferente bat. Ze esanik ez, Pierre François Mogo, hau da Reimseko Unibertsitatekoa, eta honek aztertu zuen gentilen zuzenbidea, hau da, beste de las casas, Vitoria, Agabea eta gainekoek, hau da, nola ulertzen duten basati horien eskubideak, eta gero horren kritikaren bidez nola sortzen den gero gizaki unibertsalaren eta eskubide unibertsalaren eta moral unibertsalaren planteamendua. Bo, honekin bukatzeko horrez dakazute izendatua, baina Norbert Elias referente bada, hain zuzen ere ikusteko zibilizazioen eraldaketak. Kontutan izan zibilizazioa noski zibitasetik datorrela, hiriaren aldaketatik datorrela, hirien bizitza nola antolatzen den, hortikan etorriko da urbanitatea, kosmopolitismoa, dena urbe, hiria, zibitas, polis, zibitas, hau da, planteamendu berri bat hirien inguruan, mundu berri bat antolatzeko eta modernitatearekin bat egiten duena, harresiak desagertzen direnean. Hori izan gertatu izan da Donostiarekin. Hau da, hau izan zen azken borroka handia Donostien harresiak botatzeko eta beste modu batez antolatzeko. Sakonduko dugunetan, gero, lasaio. Orduan, zibilizazioa. Zibilizazioa hor daukagu nolabait kultura eta politikaren ondorioa. Zer gertatzen zen 1800 eta 1800 bitartean gure inguru kulturalean, hori da aztertu nahi deguna. Kulturan, bat, Fichte, gero aztertuko dugu, bere pentsamendua, baina Alemania nazioari mintzaldia argitaratu zuen. Hor,
hasten da planteatzen ja nazioaren ikuspegia. Ez da herria, eh? Da nazioa. Herria, nazioa bihurtuko da. Eta nazioa izango da hain zuzen ere, planteamendu kultural batetik trinkotutako giza talde bat. Noski, Hegelen espirituaren fenomenologia ekarriko du idealismo dialektikoa. Eta idealismoa, ez materialismoa, izango da hemen garai honetan funtsezko gaia. Schillerrek argitaratu zuen Gilentel, Gilentel, ba, ez ere, Luzerna ondoko katra kanton aintzietan kokatzen dula jatorria, herri kondaia da, eta zer da Gilentel, hain zuzen ere, antimonartiko bat, eta herri heroia. Orduan, monarkiaren aurkako mitologia hasten da zabaltzen, Schilleren romantizismoarekin batera, Beethovenek Fidelio argitaratuko du, Beethoven iraultzaren aldekoa, gogoratu egarko dugu, Napoleonek gonbidatu zula, omen ez dakit datu hori konfirmatu duta ote dagoen, gero zuk esango diguzu, nahi baldin badazu, baina diotenez, Napoleonek konbidatu zuen bera emperadore izateko ekitaldira eta Beethovenek ez ditz borobian azion. Etzan jun, Beethovenek ez zuen maite imperio bihurtzea irautza izan zena. Esaten duten ez beste persona batek ere ez ditzen eman zion Napoleoni. Eta omen zan Simón Bolívar. Simón Bolívarrak ere ez zuen parte hartu Napoleonen koronazioa. Hori kultura aldetik handi bada, zeren, esan bezala, ez dugu hemen ikusiko arlo militarrak eta zeharrot soilik, horiek bai, baina kokatu da kultura, politika, azkenean ikuspegi zibilizatori horretan. Politikan, zer ikusten dugu? Estrategikoki, adibidez, Wellington, Wesley, garai hartan dago Indiatan. Osa, Indian da kolonialismo ingelesaren azkontuta. Oso interesgarria gertatu zen garaia hartan. Frantziak, Napoleonek, Luisiana saldu zion estatu batuei, Ameriketako estatu batuei. Honek sekulako garrantzia izan zuen. Segurezki, hala gertatu izan ez balitz, gaur denok frantzez hitzen gogen duke, ingelesez hitzen dira. Hau da, foko kultural importantena garaia hartan Ameriketan zion Luisiana eta frantzezez egiten zuten. Baina, Napoleonek saldu zion estatu batuei, potentzi berri bazan, garai hartan Britania handien kontrakoa, bere koloni izan dakoa, askatu berriak, eta adun, hortikan hasi zen Luisiana nolabait anglofono zen. Trafalgarreko porrota, bat bezuen 1805ean, imperio germanikoen amaiera da, hau da, haustura mundu zarrarekin, Elizaren zearekin, gara gizu imperadori zarrak eta gero onena Napoleonena ez da behar izango, eta noski independentzi liderrak, oiek bai, independentzi liderrak, ez Espainiako independentzi liderrak, Espainiako eta Frantzia eta Inglaterraren arteko gerrak ez ziren independentzi liderrak, ziren imperioen arteko gerrak. Eta, bueno, honek zer ekartzen du, ba, zibilizazioan ere sekulako aldaketak gero eguneroko bizitzan ondorio asko izango dituztenak. Bata, adibidez, lurrun itxasuan zia. Hau da, trena bezala hori bihurtuko da modernitatearen ikurra. El tren de la modernidad. Eta itxasuan zia zen, uretako trena, ez? Horrek ekarri zuen baita ere, noski, kapitalismoen zean, zen, makinismoa ekarri zuen. Eta zer ekarri zuen, adibidez, makinismoarekin, adibidez horren kontrako borrokak, ez? Lehenengo sindikatuak, eta bar, eta bar. Armadorillak, hasten dira antolatzen, gehi bizak, gazen migratazio legeen arabera, morfinaren aurkikuntza, hau funtsezkoa izan zen ikuspegi medikotik, baina baita ere nitasuna sortzearen alde, oza, Freudek berak morfina erabiltzen zuen, eta soniaren kudeak eta berria erabiltzen zuen.
morrontzaren bukaera Prusian, hori da Frantzian irautzen ondorengo beste bat, hau da, zibitas edo zibilizazioa elkarren arteko portaerak aldatzeko funtzeskoak izan zitezken aldaketak gertatzen dira honetan, ez? Baina ez bakarrikan 1808an, guri interesatzen zaigun garaian, 1813an, askozaz ere gauza gehiago suertatzen dira iristeko gontza edo bizarra momentu batera. Orduan, 1813a bai Donostia, bai Trafniken, bai Bosnia, bai Euskal Herrian, mundua ari zan aldatzen. Baina zer horako eraginak izan zituen aldaketa multzo horrek toki bakoitzean? Ba, izan bezala, bertako osagarrien araberakoa beti. Orduan, kultura, Fausto Goethena, claro, Fausto Goethena da, hain zuzen ere, gontza bera, bizarra bera, zeren Fausto, bi Fausto dira. Bata da, erromantikoa erabat, eta beste da, klasizismoan oinarritakoa, hau da, askozaz ere nazionalistagoa. Orduan, bi gauza horiek daude eguneroko pentsamenduan. Goiaren gerraren hondamendiak, joan baldin bazarete ikustea oso politala gainera, hemen San Telmo, 1813 buruz egin duten erakusketan, hori ikusiko dizute Goiaren hondamendi buruzko marrazkia, grabatuak eta gainekoak. Orduan, hor iruditegi berria sartzen da, nun herria azaltzen da eta ez bakarrik jende printzipala, eta gainera itxusia azaltzen da eta ez bakarrikan ederra omen dena, ez? Grimm anaien ipuinak. Goethe edo Grimm anaiak orduko guztia bezala frantsesez heziak izan ziren, frantsesek. Are gehiago, Grimm anaiek egon ziren lanean administrazio napoleonikoaren zat. Baina, ala ere, beren hizkuntzaren alde egin zuten, eta biek, bai Goethek eta bai Grimmek, hautatu zuten idazteko hizkuntza izan zen alemaniera. Aldarrikapen bazan gara hartan. Eta ez bakarrekan aldarrikapen linguistikoa, kultura da ere bai, hain zuzen ere, herri harremandarren ondare kulturalera jo zuten, ahozkotasunetik jaso beren zekarpen guztiak, eta gero itzuli edo bihurtu ipuin. Zuek badakizue Grimm anaien ipuinak bigarren mundu gerraten ondoren debekatuta egon zirela Alemanian. Hau da, demokratek, amerikanoek, inglesek, frantsesek debekatu zituzten Grimm anaien ipuinak. Hau da, edurmetxuri, zazkipotzak eta hori guztiak. Debekatu, demokrazian izenean, zergatik. Espiritu alemandarren gordeleku zirinako ez. Bueno, Byron, Lord Byron, hor da kasute Tsai Harrowen idilerak, ez? Karo, ezin da esplikatu adibidez, gero etorriko zen Greziako independentzia Lord Byronek emandako laguntzari gabe. Bo, kulturaldetikan hori baldin badaukagu, politikan zer daukagu. Ba, Prusiaren politika bermoldaketa, Prusia bihurtzen da ikuspegi germano hortan erreferentzia, eta Austria berra. Osea, Austria da imperio zar bat desagertzen ari da eta sortzen ari da beste potentzi bat Prusia. Lehen aipatutako, 1813an sortzen dira Paraguaiko independentzia, Mexikon, Argentinan, eta funtsezko batailak Gasteiz eta Leipitz, Napoleonen poderio militarra txikitzeko, ez? Donostikoa da, horren ondorio horietako bat. Eta miseria gorria Britannia handian. Honek zer ekarriko du zibilizazioan? Zibilizazioan niretzat funtsezkoa den Napoleon kodea. Napoleon kodea da, berriro diot, Napoleonen garaipena. Napoleon kodea da kode zibila. Testu bakar batean ezberdintasunen aurka biltzen dituna, beraz ez da ja gizarte estamentala, baizikan eta berdintasun bat gero ikusiko dugu, honek zer ekarriko du. Zer ekarriko du? Egun esaten den zuzenbide estatua bere ondorio guztiak. Orduan, askatasuna aldarri,
sintesi bat egiten da kode zibil horretan, zuzenbide germanikoa eta zuzenbide erromataren artean, funtzean gizabanakoaren jabegoak eta askatasuna aldarrikatzeko, adibidez kontzientziarena, adibidez erlijioarena, adibidez erlijio zibilaren ondoren bueno, estatua hartzen du ezkontzeko eta nunbait bizitza arautzeko funtzeskoa diren potereak, orduan divorzioa. Napoleonek hain zuzen ere sartu zuen orduko juridista guztien kontra divorzioarena, berak ere divorziatu nahi zuelako, baina bueno, utzi zuen betirako jarrita eta batik bat estatu laikoa. Lamarcken zoologiaren filosofia ekarriko du protoevoluzioaren aldeko lehenengo urratsak. Ekonomiaren krisia dira Britania hundien ekarri zuen badakizue ludismoa, edo herri resistentzia, ludismoa zen, hain zuzen ere, makinen txikizioa. Osea, eta Laplacen zea, probabilitateen teoria ekarri zuen noski estadistikaren erabilera. Estatistika, estatuaren zientzia. Orduan, estatu berri bat sortzen da Napoleon kode zibilarekin eta estatu horren arabera hasiko da mundua antolatzen. Hori da Napoleonek berak bere testamentuan esaten zuena. Hau da Napoleonen testamentua. Eta Napoleonek idatzi zuen, bueno, idatzi, diktatu egin zuen, bera diktadore bazen. Ma vraie gloire n'est pas d'avoir gagné 40 batailles. Waterloo effacera les souvenirs de tant de victoires. Ce n'est que rien n'effacera, c'est qui vivra éternellement, c'est mon code civil. Hau da, Napoleonek dio, nire funtsezko garaipena, esaten du hil aurretik Santa Elena, nire funtsezko ekarpena, kode zibila da. Eta hori da, iraunduena, hortik aztertuko dut Donostia Trafnik gontz ideologiaren erakuntza honetan, ulertzeko egoera kulturala eta ideologikoa zertan zetzan. Hau, zeren aldaketa garaia da, moderniaren aztarnak ikusten ditugu antxe. Hau da, gontza da, ilustrazioa, klasizismoa eta erromantizismoa bertan ikusten ditugu lako batea. Aurreko munduarekiko haustura bat badago antxe, askatasuna aldarri, baina kontuz, askatasuna hau da, liberalismo ekonomikoaren abiapuntua. Karo, honek ikarriko ditu, ismo guztiak, gero ikusiko dugu bezala, surrealismo, modernismoa, simbolismoa, zergatik. Zeren, ja ez dira artisauak egongo, hortik hartziko dira sortzen artistak, eta aldareko dira sorkuntza. Eta horrekin, intelektual irudia azalduko da lehen aldiz historian. Eta intelektualen eraginaren arabera ulertuko dugu, ba, adibidez, Dreyfusen edo Medien aferak eta beste egitakoak. Hori guztia gertatzen da, esan dugu, gontza garai ilustrazioa, plastizismoa, romantizismoa. Zer da garai hori, izen da ezina, kontagaitzaren garaia. Boswellek esaten zion hori, romantiz, ez? Boswellek esaten dugu romantiko beste zentzu batean, baina hori da, konta ezina ditzateke. Edo, kantekek esan boluke, sublimea. Hau da, honekin esan nahi dute, orain arte ez ikusitakoa, berrila. Zer da hori, berrikuntzaren eta bat ipat, sorkuntzaren aldeko karrazia. Horregatik, hortik aurrera, artista izango da berrikuntzak dakarztena. Artistak izango dira sortzaileak, ja ez dira izango morroiak. Baina, hori garbiago ikusten dugu, zeren, orduko planteamendua da berrila dena, orduan, birbaloraztu egiten da berezia, bakana, singulara. Orduan, sorkuntzaren aldeko praktika berriak azaltzen dira, nitasunaren agerpen berriak. Hau da, nia, hor ikusten dugu, finkatzen, gizabanakotzearen
abia puntuan. Hau da, gizabanakotzen abia puntu hau ez da gauza ideologiko bat, da guztiz praktikoa. Hau da, Norbert Eliasek aipatu egiten du gizabanakotze prozedurak daudela eguneroko praktiketan. Adibidez, zuek baldin bazoazte zagarrotegi batera, jango dezute denak plater beretik tortilla, haragia eta gainekoa, bai? Pues hori izan da ertaroan eta antzian regin edo garai zarretan erabilitako jateko sistema, denak plater beretik, Zer da gizabanakotze sistema? Basera, adibidez, kubiertoak, norberaren. Leno jende guztiak batera egiten zuen lo, Eta zer da gizabanakotze prozedura? Pues adibidez, oeak, bakoitzak bere oeak. Jaskerak, bakoitzak bere jaskerak. Ulertzen? Orduan, nintasun agerpen hau azaltzen da despotismo ilustratuaren gainbeeran. Hau da, terrore garaia desagertzen denen, irautzan ondoan, orduan, orain, modernia ostean, baldin bagaude kosmodernian, garaia hartan gaude modernia horrean, ez? Eta modernia horre hartan get da referentzia. Get adibidez izan zen, hasiera batean irautzailea, baina gero irautzaren kontra jarri izan Kant ez adibidez. Kant izan zen beti irautzaileen defendatzailea, Beethoven bezala. Terrorea eta guzti, noski. Orduan, gero ikusiko dugu, honek zer dakar. Zer dakar bestea beste? Nazionalismoen urrakala. Hau da, Europan zein kolonietan, Donostian zein trafiken. Jendea azten da konturatzen, bere kulturaren araberako naziokoa dela eta ez lehenengo regimenean bezala edo estatu berrian. Orduan, nazionalismoa eta independentzi bidea hor azten dira azaltzen. Amaigabetasunaren estimazioa, etengabeko hobekuntza Kanten ikuspuntutik. Beti ere, zorkuntzaren gorazarrea. Hau da, egile intelektualen irudia hor dugu. Hor ez gaek planteatzen ditudun egile eskubideak eta, oza, funtsezko eztabaidak garai hartan ematen dira. Eta ematen dira, bueno, gero helduko diogu honi, baina funtsean Diderot eta Turgot edo batipat zea diputatu zearen artean, ez? Condorcet izango da horren kontrako azalduko dena. Eta Fichte izango da nunbait ebatziko duena, ez? Orduan, intelektuala izango da persona berri bat, adibidez, zein da lehenengo intelektualetako bat, Norbert Eliasek egin zuen ikerketa bat horri buruz, eta Mozart aipatzen du, bueno, Mozart aurrekoa da, bak izbe, 1756, 1791 bitartena da Mozart, baina, bueno, Diderot da horietako bat, enziklopedia da horietako bat, hau da, ez dira morroiak, ez dira lehen bezala apestikuen arabera edo jauntxoen bidez jan egiten dutena, ez dira bere lanetik kobratu egiten dutena, kobratikan egile eskubidearen behar, askeak izateko. Eta herri kontzientzia bihurtuko dira. Herri kontzientzia, bat ipaten hori ikusiko dugu Zolarekin, Emil Zola, bat izan mila sortzi dugun da berrogintik, mila bederatzi dugun egitarten Zolaren bizitza, eta hor ikusten dugu lehen aldia intelektualek aurre egiten diotela estatuari, Dreyfus aferarekin, Jacuz, afamatua, eta hori da, entzuzen ere, 19. mendean zehar intelektualen papera gorpuzten joan izan delako. Orduan, egiaren eraikuntza berria azaltzen zaigu, propaganda modernoen hastapena izango dena, egiaren eraikuntza berria guztiz kantianoa da, Kantek erakusten digu ez zer pensatu behar dugu, nola pensatu behar dugu, baizik. Orduan, egiak nola eraiki egiten dire. Orduan, funtsezko honetan zer da, egiak eraiki egiten direla. Ezin da esan egirik ez dagoenik, baina egiak eraikiak izaten dira beti, zeren arabera. Orduan, propaganda politikoa azten da erabiltzen horretarako, adibidez, oso etengabe ikusi ditugun irudi guztietan, azaltzen da hemen ere, Napoleonen testamenduan
Napoleonen irudia San Bernardo zera hau da Alpeetan pasatzen Frantziatik Italiara. Bakizue Irene buruan jarrita zeuk ere bai. Gezurrutza. Gezurrutza, osea hor azaltzen da Napoleon zaldi gainean zeana Napoleonek ez zuen erabili zaldi bat noski Alpeak pasatzeko, erabili zuen mando bat. Baina, ezin zan, ezan bate propagandistikoa jartzea Napoleon mando baten gainea. Noski, orduan, zaldia behar zuten. Orduan, egiaren eraikuntza berria, propaganda politikoen modernen astapena horazten da, zientzia eta letren arteko haustura eskolastikoaren birformulazio utilitarista, hau da Newtonen ondorengoa, disiplina instituzionala eta zigor pedagogikoaren erabilera, denbora, bueno, ni ari naiz, denbora guztia konzeptu potoloa gotatzen, lasai asko, nahi bat gendea zozer baita ditu ezaidatzele, bertan bera bitziko dugu, eta ari naiz hori egiten, zaiatzen nahi nezelako sintesi lana aurrera eramaten, eta gerta daiteke igual bestela bukarela nio, nekez iritzi alizatea, baina ez bukarela nio iriztea tartean, gauzak behar bezala bertu ez baldin badira, harrek ere du bat, eta bali, orduan lasari, moztu, eta denbora kudeatzeko garrantzia, hau da, aurrerakuntza, progresoa, beti ereko aurrerakuntza, denbora bihurtzen da aurrera begira bat. Denbora klasikoa da beti ereko itzulera. Denbora latinoa, denbora greziarra, denbora zarra da beti ereko itzulera. Eta modernitatearekin batera denbora bihurtzen da aurrera jotzeko zerbait. Denbora kudeatu beharra dago, gara hartatik gan. Frantsesa boterearen mintzaira bihurtu zen, lehen esan bezala, Goethek aipatu behar izan zuen alemandarra eta orduan nolabait fundatu egin zuen alemandar literatur nazional universala, Jose Azurmendik esan duten bezala. Kant, Kantek ere, nigu batzen naiz, 1804an hiltzala, orduan 2004an antolatu nituen hau bezalako ikastaro bat UPV-ekin eta garai hartan, bueno, garai batean beste bat izan genuen leno eta Pako Etxeberria zegoen rektore horretzen, baina gero antolatu duenean hau Ludger Mess zegoen rektore horretzen. Orduan, Ludger Messen gana esan dira, bueno, antolatu dugu Kanti buruz kurso bat euskeraz. Garo, Kanti euskeraz zain zamarra da. Eta orduan, Ludger Messek, bera alemana, euskalduna, esan zidan. Bai, Kant euskera oso zaila da, baina alemanez iztu garezen. Kanten alemana, Kantek asmatu zuen. Ez zuen inor filosofiaz idatzi Kanta baino lehen, zeren jendeak frantsesez egiten zuen. Orduan, frantsesa bihurtzen da hori, eta Kanten ondoren ondorioa da, kosmopolitismoa berriro, polis, hau da, gizaki universalaren moral berrila, denontzat berdina, hori da, moderniaren arratza. Orduan, gontza garaian gaude, garaionetan, eta hemen oso gauza importante bat, esan behar dizuet. Normalean, zuek jotzen baldin badezue, Wikipediara zuek irakaslea baldin bazaete institutoetan edo normalean teoria klasiko guztietan esaten da romantizismoa dela ilustrazioen kontrakoa edo razionalismoen kontrakoa, nola baiteko erreakzio bat, beti erabiltzen da penduloren lege gura, ez? Bueno, nire iritziz ez da hori. Romantizismoa da ilustrazioa alemanean. Ez da ilustrazioen kontrakoa. Goethe, Herder, Fichte, haien guztiak ilustratuak dira. Baina alemanez. Orduan, horrek esan nahi du, ilustrazioaren garapenean bide ezberdinak ere badaudela.
romantizismoa eta romantizismoekin lotzen duten nazionalismoa dala ilustrazio eta razionalismoen kontrakoa. Ez, jaun handiak. Romantizismoa da ilustrazioa historikoki eta garai horretan, baina Alemania. Eta horri buruz ez naiz ni bakarrik, hor bakasute adibidez Jose Azurmendik egindako lanak eta hark ederki ezagutzen du alemandar kultura. Baina, claro, ez da, ordun, ilustrazioa argia eta itzalaren arteko borroka, arrunkeriaren aurrean, beradizkoaren edo berezkoaren balioztatzea baizik. Ordun, gizabanakotze eta herri izaera ezberdinak balioztatzen dira. Eta balioztatzen dira arlo guztitan, politikoki ere, zer proposatzen zuen garatek. Balio bihurtzea, hain zuzen ere, herri izaera ezberdina politikoki. Eta erabiltzea, zera, orduan, herrien ekoizpen ikerketa gaia da, Napoleonen eraginez, Europa osora zabaldu zara. Hor, Ibot Andritzek Trafnikeko kronika liburuan ikusten da, besteak beste, konsulen lana dala bertako kulturen berri ematea. Zer egiten dute bosniakoek, zer egiten dute serbioek, zer egiten dute kroatek, zer egiten dute tokioetan. Materialismoen kontrakoa, idealismoen garaia da, eta askatasunaren bultzatzailea. Idealismoa diot eta hortan bueltatu nahi dut egileen eskubideen debate hortara, ez? Hor planteatu zen Diderot eta Turgoten artean eta Kondorzeten artean debatea. Osea, regimen berriak planteatzen zuen. Bukatu behar ditugu privilegio guztiekin. Eta haien artean impresoren privilegioekin, idazleen privilegioekin. Zeren ideiak ez dira inorenak. Orduan, ez aio inori ezer ordaindu behar ideiak inpitzeratik. Hori zan, Kondorzetek edo Turgotek planteatzen zuten. Eta Diderotek berriz zaten zuen, ez, noski ordaindu behar zailola. Zeren ideiak gero azaldu behar dira. Eta azalpena da, hain zuzen ere, sintesi bat, ideia eta esateko moduen artean edo argitzeko moduen artean. Eta hori norberari dagokio eta zortzari. Fichte sartu zen horren erdian Dideroten alde eta esan daiteke hortikan horren adibidez egile eskubideak eta intelektualen papera azten dala onartzen. Bo, zer garaia da hau, beraz, romantizismoa, roman edo eleberrien garaia, hor azten dira eleberriak, Stendhal sindromea, badakizu zer den Stendhal sindromea, ez? Bueno, Stendhal argi behil izeneko idazlea zen, oso Napoleon zalea, eta erromantiko bezala, ba, iristen zenean, ba, Grenoblen jaio zen, baina gero astu ibilizan Italian, eta hola ez, eta Italian, ba, edertasunean gatik zorabiatu egiten zen, eta oso sensible honen zen, eta horre deitu izan zaio baita ere bidaiarien sindromea. Hau da, osori, konorte galtzea edo zorabioak izatea, gauza berrien aurrean, ez? Hori zen, gara jartako giroa, giro kulturala ikusten duguna musika nazionale romantikoak sortzen direla, noski Beethoven, Paganini, Rossini, Schubert, Berlioz, Strauss, Mendelssohn, Chopin, Schumann, Liszt, Verdi, Wagner, osea, ezin izango duke ulertu Garibaldi, eta geroko Italiako independentzia Verdi gabe. Eta, bueno, margolaritza bilunak, Goya, adibidez, Bengoz, Delacroix, Dornet, Proudhon, hemen Bringas, Berroeta, Lekuona, Zanakoa, horiek guri hauek hemen jarretakoak berandu egon dira, noski. Mende luzea da Eriko Suanek esan ziguna, mende luzea. Mende horretan ismo guztiek abiatzen dira. Erromantizismotik, anarkismo, edo impresionismo, edo sozialismo da bitartean. Intelektualekin batera, esan behar da dago, alfabetatze tasen gorakada ere nabarmena izan zala. Tokian tokiko hizkuntzetan garatzen azten da, latina zorokatuz, zokoratuz, eta
frantzesaren alde gehien batean. Progresoaren ideia. Hau da, estatuak bultzatu behar du progresoa. Baina, estatua berriz nork eraiki behar du. Herderen ikuspuntutik, nazioak eraiki behar du estatua. Beno, Inigok esaten zigun alderantziz. Frantziaren edua da guztiz kontrakoa. Estatuak bultzatzen du nazioa. Estatuak eraikitzen du nazio frantzesa. Ez existitzen entzera. Ez? Orduan, hor dago debatea, enziklopedistak, Rousseau eta Diderot, ohiko zuzenbideren partez, planteatzen dute subirautza berri bat. Hau da, zein da subiraua? Ez monarka, herria, baizik. Orduan, herria zein da, ezberdintasunen batuketa, Olbatzek, Diderot eta Rousseauekin ibilitako markesa, germano-frantzesak, planteatzen zuen, ezberdintasunak ez direla txarrak, laguntzeko akuilua, herria sortzeko eta zoriona sortzeko baizik, ez? Ideografikan, beste bide bat, bibliografiarako. Oso ederra da, jende arrisku barria, jende hau arrisku barria zen. Jente peligroso, hori da, anagraman, aurten argitaratu den liburua, Philip Bloemen, eta gero, emango dizut. Hau da, pentsamendu horiek berriak ziren, arrisku barriak ziren, baina ekarri zuten gure egungo kultura. Hau da, naturalismoan jainkoaren gandik jende artera, pasa zen, giza eskubideen oinarria sortzen da, baina giza eskubideen planteamendu horiek, prinzipioz dira, gizonen eskubideak. Eta, bueno, horretarako erreferentzi, batzuk erreferentzi juridikoak, gentilen zuzenbideak, gero, herriaren aurkikuntza, hori seilesek planteatu zuen, hirugarren estatua, hau da, herria ja ez da toki bat, Adibidez, Sorauren, atzo honek Mikelek erakusten zituen bezala, ez bere herria, Sorauren. Ez, herria ja ez da toki bat, simbolo bihurtzen da, eta simbolo subiragoa bihurtzen da. Ez da, ez da hirugarren maila, hirugarren estatua, ez da dena, dena. Dena horrekin totalitarismoaren aurrekaria ari da azaltzen. Hau da, amets, edo amets gaizto Napoleoniko europearra, gero izango da amets gaizto Hitleriana, Europa batuarena, totalitarioa, herria dena da. Herria nazio bihurtzearen ondorioz, gerra denon afera bilakatzen da. Hau da, leheno, gerra zan erregeen afera eta militarren afera, hau da, militarrak ziren profesionalak. Baina Napoleon gudara duanean, badoa nazioaren izenean eta badoa progresoa zabaltzeko. Robespierrek planteatu zuen bezala. Hor badago beste debate funtsezko bat, 1713ko konstituzio frantziarrean, inoiz ere indarrean jarri betzen konstituzio interesgarri bat, eta hor dago Danton eta Robespierren arteko debatea. Robespierren tzat aberria da hitza, Dantonen tzat nazioa. Robespierren tzat aberri hori da universala, Dantonen tzat nazioa da frantzesa. Kuriosoa da, biak gillotinatu zutela, eta hain zuzen ere, emakume euskaldun baten gatik, badakizue, Madame Cabarrus, balenakoa. Madame Cabarrusen historia, ezin da hau guztia berbertu ere, genero ikuspegi gabe noski, hori ikusi beharko genuke, Madame de Stael, Madame Dorfbach, Madame Cabarrus, Teresa Cabarrus, eta horre izan zen, Dantonen azken emaztea, Dantoni Robespierrek burua moztu zion, gero Cabarrusi, eta esaten dute herriak maite zuela Teresa Cabarrus, eta orduan atrebitu zirela Robespierren kontra jotzeko. Aparte. Frantziako konstituzio hori, aipatu dudana, 1793koa, horrek azpimarratu egiten du funtsezkoaren gauza bat, eta da, erresistentziarako eskubidea. Hau da, ez onartzeko legea.
legea gure kontra baldin bada. Hortarako, bueno, gero ikusiko dugu hori nola garratzen den, zeren, abia puntua da Rousseaurena, oso Rousseauiana da. Gizarte itxarren darena, kontra sozialez. Baina, klaro, hortikan etorriko da zuzenbidearen nagusitasuna gizarte zibilaren aurrean. Hau da, konstituzioaren arabera planteatu zen, legea zala herriaren ondarea. Robespierrek esaten du. Claro, langileek ez zuten aberririk erregimen zarrean, aberria erregea delako. Eta lege ez dago ere dena erregeak erabakitzen delako. Legea, herriaren ondarea, legea herriak eraikitzen delako eta herria defendatzen delako legeak. Orduan, zuzenbide estatua izango da herri herri estatua, legearen estatua. Orduan, herritarra edo hiritarra izango da horren abiapuntua. Baina askatasuna kontuz betekizuna bihurtuko da. Horregatik, terroreen garaian Robespierre eta San Justen predikuak. Hau da, zabaldu behar da askatasuna eta legea nahi ez dutenen kontra ere, haiek ere askatu behar ditu. Hau da, jun behar da Rusiaren erregimen zarren kontra, jun behar da Espainiako erregimen zarren kontra, hau da, badago betekizun bat progresoaren bidean jendea askatzeko beraiek nahi ez badut ere. Eta hori izan zen, komentatu izan zena Napoleonen artean, Napoleonen soldaduen artean Errusian, ez? Osea, Napoleon sartzen da Moskun eta hori kontatzen, kontatzen da gerra tapakean ingurua, sartzen da Moskun eta bueno, irabazten du, osea, bertako jende printzipala, jende nagusia Napoleonekin bat egiten zuen. Baina gero herria da haren kontra bihurtzen dena Madrilen bezala. Eta nola zen, kateen gorazarra egiten zuten, biba las cadenas, biba las cadenas. Hau da, erregimen zarra hirugarren estatua defenditzen du, morroiek defenditzen dute Errusian eta Espainian. Baina, frantsesentzat, Robespierrentzat, San Justentzat, Napoleonentzat, progresoen aldeko inbazioak dira. Gero ikusiko dugu hori ez dagoela horren urruti. Orduan, Kanten beti ereko pakea horretan oinarritu zen, hau da, legea, eta legea da beti hobetu daiteken zerbait, baina herriaren alde dagoen zerbait, eta betekizun bat. Orduan, filosofia politiko berria, gizarte hitzarmena da, gizabanakoa erkidegoarekin lotzen duen legea, hindu katolikoa. Hau da, hori da, Rousseauren handik datorrena, sozietatea sortzen da hor, hau da, denak sozioa gera, denak berdinaren bitartzen. Eta hori, filosofia politiko berri horretan, moral eta konzientzia universalak ezarreko dira. Erreligioz kanpoko sujeto politikoak. Hori da, Kantek arrazoien praktikoaren kritikan azaltzen dut. Hori zabaltzeko modu... ez da hau? Urren mozatu. Pas. Ez.